Gabon daizuela guztioi, Kataluniako parlamentean asteazkenean egingo dute Carles Puigdemonten, Jordi Sánchezen eta Jordi Turulen investidura eskubideak babesteko saioa. Hala erabaki dute parlamenteko mailak eta bozeramaileen batzordeak Junts per Catek, RSek eta CUPek eskatuta. Saio horrek egun osoko iraupena izango du, goizean alderdiek euren proposamenak aurkeztuko dituzte eta arratsaldean Rafael Ribó Kataluniako arartekoak urriaren bateko karga poliziala buruzko txostena aurkeztuko du. Dakizuenez, igandean atxilotu zuten Carles Puigdemont, Danimarka eta Alemania arteko mugan hartu zuen atxilo. Alemaniako poliziak eta arratsaldean hasi da deklaratzen Neumünsterren. Epaileak erabaki egin beharko du euroagindu eskaera ebatzi bitartean aske utziko duen edo espetxeratu egingo duen beste neurri batzuen artean. Eta bitartean urak nahasita daude Katalunian Ciutadansek Roger Torrenten dimisioa eskatzeko proposamena erregistratu baitu legebiltzarrean Ciutadanseko Inés Arrimadasek parlamenteko presidenteari pertsonalki eskaera egin ondoren. El señor Turren está alargando el problema, está acrecentando la división y la confrontación en Cataluña y no se está comportando como el presidente del Parlament y ni mucho menos está a la altura de la responsabilidad que exige un momento como este. Y por todo esto acabo de hablar con el señor Turren para pedirle su dimisión, porque no puede estar ni un minuto más al frente del Parlament una persona que solo está actuando como el abogado defensor de Puigdemont. Espainiako gobernuko presidente orde Soraya Sáenz de Santa Maria ere gogor zuzendu zaio Torrenti eta esan dio baduela garaia investitzeko moduko presidente gai bat hautatzeko hori zordiela katalanei. Y especialmente al presidente Torrent, que su primera y única obligación es proponer un candidato viable que pueda gobernar al conjunto de los catalanes. Y Cataluña necesita un presidente de la Generalitat dentro de la ley y fuera de la cárcel. Lo demás es seguir utilizando Cataluña como si fuera un escenario de los independentistas, cuando lo que es y tiene que ser es una tierra de normalidad económica, social, institucional y democrática al servicio de todos los catalanes. Puigdemonten atxiloketaren berri izan orduko Errepublikaren defentsarako batzordeek eta NSek egindako deialdiei erantzunez, jendetza batu da igande arratsaldez Katalunian eta eskuadra mosoen kargen ondorioz istilu larriak ere sortu ziren bertan. Ba, Juan Ignacio Zoido, Espainiako barne ministroaren arabera, istilu horiek dira froga mugimendu independentista baketsua ez denarena. Esos disturbios que se han venido produciendo, bien, pues están teniendo un carácter de mayor violencia, por tanto, no sé dónde estaba el movimiento separatista que decían que era un movimiento pacífico y que no se quería ir contra nadie. Ahí están las pruebas. Protestetan atxilotutako lau lagun aske geratu dira, epailearen aurrean deklaratu ondoren, desordenak eta polizien kontra aldartzea leporatzen diete biri, eta gorroto delitua eta polizien kontra aldartzea beste biri. 15ean behin joan beharko dute epaitegira, eta beste 5 atxilotuak, igande gauean bertan geratu ziren aske. Gurean ere berehalako erreakzioa eragin du Katalunian gertatzen ari denak, eta toki askotan atera dira herritarrak kalera politikari katalanen aurkako errepresioa salatu, eta independentismoari babesa adierazteko. Irudietan Donostian egindako mobilizazioa duzue ikusgai. Kataluniako aktualitateari begira egon beharreko egunak honakoak ere, gurean gaur albiste gehiago ere baditugu ordea eta hoiek laburbilduko dizkizuegu titularretan. Espainiako aurrekontu orokorrekin lotuta dago Kataluniako auzia besteak beste, izan ere Alderdi Popularrak dio EAJ-taren babesa espero duela Espainiako aurrekontuak onartzeko. PPek eta Ciudadanosek akordio erdietsi dute Espainiako aurrekontuen inguruan eta EAJ-taren 5 diputatuen botoak erabakigarriak dira aurrekontuak onartzeko edo atzera botatzeko, baina jeltzaleek berretsi dute 145. artikulua Katalunian ezartzeari uzten ez zaion bitartean ez dutela negoziatuko beren babesa. Albert Rivera Ciudadanoseko presidenteak jakinarazi du goizean akordioa dagoela Alderdi Popularra eta Ciudadanosen artean. Duela hilabete batzuetatik bazuten aurre akordioa bi alderdiek eta asteburuan modu azkarrean negoziatu dute. PPek euren eskaerak onartu dituela esan du Riberak eta modu horretan Ciudadanoseko diputatuek aurrekontuen alde bozkatuko dute Espainiako gorteetan. Quería dar zanahorias, como dijo él literalmente, solo quería dar palos en términos fiscales. Le convencimos, le torcimos el brazo, le cambiamos su política y finalmente Montoro y Rajoy han tenido que aceptar lo que no querían, que es que había que bajar los impuestos ya a la clase media trabajadora. Cristóbal Montoro, Ogasun ministroa ere, seguru agertu da eta esan du aurrekontuak egongo direla. Vamos a tener presupuesto, ¿eh?
solución no es a costa de no pagar, de que la intervención derivada del 155 haya paralizado esos gastos, en modo alguno. Los gastos han seguido ejecutándose con toda normalidad. Begirada guztiak EAJaren 5 botoetan daude une honetan, iaz hoiei esker onartu baitzituzten. EAJak behin eta berriz esan du, orain arte ez duela negoziatuko Katalunian Espainiako Konstituzioaren 145. artikulua ezartzeari uzten zaion artean, eta gaur berretsi egin du hori. Dut uste argiago esan dezakegunik, Kataluniako autonomia bertamera dagoen bitartean, 145. artikulua martxan dagoen bitartean, ez dago Eusko Alderdi Jeltzalearekin horreri buruz hitz egiteko aukerei. 100 pentsio dun atera dira gaur ere kalera, pentsio duinen alde Bilbon 1000 lagun inguru elkartu dira, eta Gasteizen 300 batek egin dute protesta 11. astelenez jarraian. Besteak beste, Mariano Rajoy Espainiako gobernuko presidentearen dimisioa eskatu dute, eta Donostiako kasuan Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrean egin dute elkarretaratzea, eta Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariari eta Markel Olano Gipuzkoako aldun nagusiari 1080 euroko gutxieneko pentsioa exigitu diete. Migrazio politiken aurkako karabana antolatu dute apirila maierarako, zehazki, hilaren 28, 29 eta 30 Euskal Herria zeharkatuko du mugaz zabalduz izeneko karabanak. Ieslarien eskubiden alde diarruten ongi etorri errefuxiatuak plataformek antolatuko dute, eta Europako Batasunak urteotan izan dituen migrazio politikak salatzea izango du helburu. Bertako erakundei, konpromisoak eskatu nahi dizkiete ieslarien alde. Apirilaren 28 eta 30 bitartean, ingudu karabana mugak zabalduz Euskal Herrian, zergatik Euskal Herria herri txikia izanik, hainbat realitate ditugulako. Ez dugu etxiko Pasaiako segada argitu, lelopean elkarretaratzea egin dute Azpeitiko plazan asteburuan 200 lagun inguruk. Ondoren ekitaldia izan da, Azoka plazan, 1984ko martxoaren 22 Pasaian hil zituztenak gogoan, musika, poesia eta salaketa bat eginda. Amaitzean segadan hildakoen senide kartu dute hitza, eta nabarmendu ez dutela etxiko Pasaian gertatutakoa argitu arte. Guk badakigu, eta bereiek ere badakite. Garai horretan gobernuan nor zegoen, eta beraiek izan zirela antolatu eta egin duzutena. Bide judiziala agortuta dirudi, orain bide zibila eta soziala gelditzen zaigu. Gipuzkoako naiz Espainiako justizian egin zezaketen auzibidea agortu zaie, Europako giza eskubideen auzitegira ere jo dute senideek, eta gauza bera egin du Azpeitiko udalak ere, baina Estrasburgok ateak itxi dizkio auziari. Joan zen martxoaren 17 jakinarazi zuten Europako giza eskubideen auzitegiak ez dituela onartu Azpeitiko udalak eta Pasaiako segadan hildakoen senideek jarritako helegiteak. Bide instituzionalarekin jarraitzeko asmoa dute, eta Eusko Jaurlaritzari ere erantzukizuna eskatu diote. Horrez gain, Europako Parlamentura eta Nazio Batuen erakundera jotzea aztertzen ari dira. PNV, Podemos eta Bilduko Europarlamentarien babesa eta konpromisoa lortu dugu Europarlamentuan ere, Europako Parlamentuan zerbait egiteko konpromisoa hartu dute, eta xerikit hori zabalik dago. Zailtasun guztien gainetik aurrera jarraituko dutela adierazi dute etxerateko kideek. Asteburuan Tolosan egindako nazio batzarrean, euskal presoen egoerak aurten izandako bilakaeraren errepasoa egin du etxeratek. 11 ez behar izan dira errepideetan, gaixotasun larriak dituztenen kopurua igo eginda 22 arte, eta 8 hilabeteko epean 3 euskal preso politiko hil dira. Edonola ere, lehengo urtetik ona salbuespenezko espetxe politika eta urrunketarekin amaitzeko urrats nabarmen eta esanguratsuak egin direla iruditzen zaie. Hori bai, gogor salatu dituzte zenbait jarrera, Espainiako gobernuaren eta sektore immobilisten jarrerak beldurra eragiten diela adierazi baitute. Ipar Euskal Herritik datozen albisteek baina itxaropena sortzen diete, baita Gasteizko Legebiltzarreko alderdi politikoak presoen aferan akordio bat istear direla jakiteak ere. Espetxe politikak sortzen dituen ondorioen ezagutza eta kontzientzia soziala gero eta handiagoa dela uste du etxeratek, eta foro sozialaren jarduna nabarmendu du. 100 lagunek bat egin dute Euskal Herrian euskarazek asteburuan Iruñean deitutako manifestazioarekin, aldaketa euskaratik eta euskaraz egitea galdegin diote Nafarroako lauko gobernuari. Burujabetza behar aldarrikatu dute, zer nolako hizkuntza politika behar den erabakitzeko, hizkuntza eskubidea bermatzeko eta Euskal Herriaren berreuskalduntzea azkartu eta bururaino eramateko. Ezinbestekoa izango dira euskaltzaleon grina eta ekimena. Euskaraz gara ala ez gara. Euskarak egiten gaitu euskaldun. Euskarak egiten gaitu herri. Euskararik gabe ez dago euskararen herririk. Ez dago Euskal Herririk.
guztiari babes eta sustapen juridikoa emateko eta Euskal Herritarron hizkuntza eskubideak bermatzeko lege onarpen egokia indarrean jarri behar dugu. Baina guztia bere osotasunean garatu alizateko ezinbesteko faktore bat dago, burujabetza. Hizkuntza eskubideak bermatu alizateko, inolako mugari gabe euskaraz bizi alizateko. 11 eragile eta kolektibo, nor bere aldarrikapen eta lelo propioekin batu dira larunbateko manifestaziora. Gaztetxearen aldekoak, Nafarroako ikastetxe publikoetako ikasle, irakasle naiz gurasoak, hau pitu hau Bilboko konpartsa euskalduna edota Iruñeko arrotxape auzoko bizilagunak, hango osasunetxean mediku eta pediatra euskaldunak jar ditzatela eskatuz. 2000 eta 2005 manifestari artean bildu dira, zenbait edabidek egindako zenbaketen arabera. Udalerri euskaldunetako gaztetxoak elkarrekin udaleku batzuetan biltzeko proposamena egin du UEMA Udalerri Euskaldunen Mankomunitateak. Hezkuntzan ari dira pausoak ematen azken urteetan, arnasgunei buruzko hezkuntza proiektuarekin eta hezkuntza arautuaren mugetatik kanpo ere hasi nahi dute. Horregatik antolatu dute udako astebeteko egonaldia. Gerora etorri dira hezkuntza proiektu oso bat, oso positiboki baloratzen deguna, gaur egun UEMako udalerrietako ikastetxe guztietan, aurrezkuntzatik hasi eta DBH-era arte, badago hezkuntza proiektu bat, hezkuntzaren inguruan eta soziolinguistikaren ikuspegitik ere, gaiak lantzen direnak eta balio diguna, gure herrietako aurre eta gazteak formatzen juteko eta dagoenaz jabetzen juteko, eta kasu honetan, hezkuntza ez formalera ere salto egin nahi izan dugu. Eusko Jaurlaritzaren laguntza zantolatu dituzte udaleku horiek, udalerri euskaldunetako 15 eta 18 urte arteko gaztetxoentzat prestatuta daude, eta helburua da gaztetxo horiek euskararen inguruan sentsibilizatzea, kontzientziatzea eta eragile aktibo bihurtzea. Udalerri horiek askotan esaten dugu, ez da, zaintza eta babes berezia behar dute, berez ez dira horrela mantenduko, eta gaur egun aldaketa demografikoak oso harin ematen ari dira, eta eragin ikaragarria daukate herri honetan, eta bizkor aldatzen ari den gizarte baten aurrean dago, ez? Gure gazteak udalerri euskaldunetan bizi direnak ere, sare sozialetan daude, komunikabideetan daude eta aldatu egiten dira. Testuan egingo dute egonaldia, Uztaila herrialdean, Sastarraina terpetxean, izena emateko UEMara bertara jo behar da, udalerri euskaldunetako gaztetxoentzat da udalekua, alegia, euskaldunen indizea 160-etik gorakoa duten udalerrientzat, UEMako kide izan zeinez. Uztailaren 10-17 egingo dugun udaleku bat izango da, izen ematea dagoeneko irekita dago, maiatzaren 9 arte luzatuko da. Prezioa 249 € izango dela, aste guztia Sastarrainen pasatzeko.